1985 urtean jarri zen martxan Eskoriatzako telebistan, Telesko izenekoa, eta 2013 urtean izan zuen agur herritarren aurrean, baina urte guzti horietan hainbat ekitaldi ekintza grabatu dira. Osorik eta guzti horiek galdu ez daitezen digitalizazio lanean murgilduta dabiltza. Zehazki Xabi Badiola ari da lan horretan, hementxe alboan daukat eta berarekin egin dugu hemen hitzordua Telesko zen leku honetan. 2013an izan zuen Teleskok agur, baina oraindik bere lekua hortxe beste aldean platoa zegoen, hemen esango genuke errealizazio gela erozena, eta Xabi, zu bertan lanean bai, baina orain orduan jasotako irudi horiek gaur egun gotzen, ez da? Bai, hori da. Gainera egunero ikusten ditut hemen lantaldean zeu izenak hemen lanian, eta jaisa telebizinoko beste langileoa bezala. Xabi, hau orain dela denporatxo bat martxan jarritako proiektua bada, hizketan egon gara bioke aurretik eta kontatu didazu, diru laguntza baten bitartez ero martxan jarritakoa dela, ezta? Bai. Eta kontatu diguzu pixka bat noiz hasi zinen lan honetan, nolakoa izan den prozesua, nolakoa den lan hori, VHS zintak dauzkagu, DVD-ak ere bai, zein prozesu den? Bai, hau lanpostua urten zen, azaroan hasi nintzen, eta izan zen Europatik heldu zian Next Generation funtseko diru laguntza bat jaso zeban udalak, eta nahi izan zeben ikusitza Teleskoko artxiboa hemen zeban fizikoa, etorri zian gero ordenatzera eta nahi izan zeben hori gorde. Ze bai egisa dela, azkenian dakazuz 30 urteko jaixak, inaugurazioak, lanak, pertsonaiak, danetik. Orduan hori gordetzea nahi zeben, eta nire etorren kazetari lan nitxetik urte bete, Euskadi Irratian eta aurretik ibilitza, eta barrura. Ni ez nahi Eskoriatzarra, Eibarkoa naiz. Osea, hasieran pixkat galduta, aurpegixak ez jata zen itxen ezagunak, baina pixkanaka noia Eskoriatzako entramau sozial guztia ezagutzen eta hemengo dramak eta ospakizunak eta... Xabi, gaur egun seguru nago, Eskoriatzar askok baino gehiago dakizula zuk ikusi dituzun irudi guzti horiekin Eskoriatzaren inguruan, Bai, askotan gero galdeten dutzet jendiari, orduan ibili izan jendiari, ez dakit, euren olako dramak eta euren bertsio eta kontatzeko. Xabi, hementxe irudiak ikusten ari gara, basabiltzalako digitalizatzen ez dakit, Xabi, zenbat DVD, zenbat VHS, zenbat zinta, zenbat material dagoen, nola dagoen antolatuta, artxibo hori nola dagoen jasota, nola egiten duzuen zuek begiraketa hori, hautaketa hori? Kalkuluak egin dauz, oin aurkezpenera begira, aurretikan behin da, baina oin jendiari pixka eta saltzeko, eta guztira, dakauz, 666 zinta, eta 720 bat DVD. Digitalera pasauzia zenean, VHS-ak lagaz itxusten aldera, eta erreztasuna gaitxik eta bai. Guztira idea, 140 bat egun metrajia, etengabia. Orduan, hasieratik urtebeteko proiektua izan danez, ikusi genduen behar bat, sailkapen bat iteko, hor laguntza hundixa izan zen, Imanol Zubizarretak eta konpainiak bere garaian egindako eskaletak, 85-etik 2013-rainokoak. Eta hortik hango jaz ikusten ze eduki dagoa zen, zeintzuk dia zen interesgarri xagorretzeko, eta nahiz eta lehenengo urte honetan, ez dugu dana pasauko, baina bai egongo dela hori gordeta eta artxibauta eta dana dokumentauta, etorkizunean norbaitek nahi baldin badau beste programaren bat digitalizatu edo kontsulta o dokumental batein edo ze gauza hor aukitzeko dana asko. Askotariko edukiak orduan Xabi hemen bertan daudenak Telesko honetan, eta esan duzu aukeraketa bat egin duzula, ez? Prozesu honetan hasi zarenetik gaur egun arte, zein eduki dira digitalizatzea erabaki dituzuen horiek? Gehien bat herriko jaixak, izan San Pedroak, Bolibarrekuak, San Juanak, gero inaugurazioak, herriko lanak, badauze hitzaldiak, kontzertuak, pixka danetik. Igual geratu izan dana pixka albo batera izan da, itzen zeben programia zuzenekua eguneroko
Eskoriatzako herriko albisteak deitzen dana, igual baten bat gorde izan dugu, ez dakit euskerari buruzko albisteak edo korrikak eta holakoak. Baina, bueno, saiatu gara, hasieran bai ingendula holako kriba handi hau bat, baina orain ja pixkat ikusitza berriko jende desberdinak, interes desberdinak aukiko ditualak, egongo da jendea rally salia edo txirrindu salia, eta pixkat edukia alik eta zabalen aukitzen, zaukitzea bakarrik hain itxita da. Askotan horrelako zintak eta behar izaten dute edo temperatura aldetik, ero ezetasuna dagoela edo ez, okertu egin daitezke zintak ez dakit leku honean dauden, ongi aurkitu dituzun, zintaren bat digitalizatzerako orduan puskatu egin den, arazoren bat izan duzun, edo dena ondo joan den, eta pixka bat kontatzea ere bai, behin eta berriz izan dugulako hemen digitalizatzen ari garela irudi horiek, baina herritar askok ez dute jakingo hori nola egiten den. Nun sartzen duzun, zein den prozesua, nola pasatzen duzun, lehen aipatu idazulako ere bai, ikusten ari zaren une horretan, agian kolorea ukitzen diozulako irudiari, zein da prozesu hori. Egisa esan, sorpresa ondisa eruan gendun, ze kontuan aukinda zinta zaharranek dituztela 40 urte, egoera bastante honian dauz. Egisa da VHS euskarri bezala bastante kalidade txarrekoa dela, ez da 35 mm pelikula bezala, oin da bizela bastante dokumentaleta egiten horrek zaharberrituta, musikan eta. Baina, lortu dugu dauanan, behintzat dauena pasatzea bastante kalidade honian. Telefono baten edo telebizio baten, nahiko jendean aurpeixak eta ezagutzeko beste, bai. Eta prozesua, lanian hasi nintzanean, hasierako lan handi bat izan zen, topatzia informazioa, digitalizazio prozesu hori zela nein. Badauz referenteak Katalunia aldian edo, nik irakurren itxoan asko Kaliforniako estandarrak egisa da, tokian tokiko baliabideak eta kontuan hartu behar zela hori txeko, guk suerte auk igandun teleskoko ekipua parte bat dauela ondiokan funtzionamenduan eta konpondu bat izan dugu eta topatu bat izan dugu bia dugun ekipo dana. Baina, basikua da, igual altzo bengo nahi zamen ikusteko, dakagu bideo editore, reproduktore bideo makina. Gero itxen duguna da, honek telebizio zaharrek barnian daken sisteman bidez VHS-ian seinale hori egonkortu itxen dabe. Baina ordenagailuak ez aukitzean sistema horrek bila da laguntza irudia ez mobitzeko eta behar dan moduan ikusteko. Orduan itxen duguna da lehenko DVD grabadora bat ipini seinalian, orduan linea bidaltzen dugu bideotik DVD-ra, DVD-tik atzian dakagolako kapturadore bat, eta hori bialtzen dugu ordenagailura. Eta DVD-ak, lehenko DVD-an lektoriak eta listo. Eta bai, amendikan emoten dugu flexibilidade, erabiltzen dugu software librea erabiltzen dugu, bastante zarra dana, baina teknologia ontarako dauen honena da. Endala gutxi atera da beste teknika bat, VHS-a bera dekodifikatzen dutzuna seinale digitalian eta gero programazioan bitartez itzultzen duzu bideo hizkuntzara, baina hori ja informatika ikasi dagoen handako eta egisa da denbora askoz begeixago eskatzen da. Xabi, ordu pilatxo bat bai hemen irudi guzti horiek digitalizatzen, baina irudi horietako batzuk, digitalizatutako horietako batzuk udaletxeko webgunean badaude jada ikusgai, ez? Ez dakit zenbat bideo igo dituzuen, hemendik aurrera zenbat igoko dituzuen, zein puntutan zaudeten orain? Bai, nahi izan dugu lehengo bideo sorta bat bildu. 26an San Pedroetan ingo dan aurkezpen hortarako. Jendaurrian ja eduki bat desente jendeak ikus dezan eta ikusi deixen prozesua eta aurrera doiala. Eta bai, gero jungo gara ja, amendikan azarora geratzen diazen bideo horrek pasatzen. Eta gero itxen duguna da bideo bakoitzako fitxa bat,
Eta bertan badago agertuko da, bideoan agertzen den jendean izena, hori bidea, noizkua dan, non dagoen grabauta eta hori dan. Bueno, lana bai, Xabi, eta zuk aipatu duzu, aurreratu diguzu aurkezpena egingo duzuela herritarren aurrean, ekainaren 26an, ez da, izango da. Ez dakit, sorpresarik egongo den, zer aurreratzerik duzun aurkezpen horren bueltan, herritarrai hortzak luze jarri, eta neure Eskoriatzako izan da, bertan egon gaitezen. Segurazki, nire agertuko nahi zinta hoetakon batean, edo ez, baina uste dut aurpegi asko egongo direla ezagunak, eta gustuko eduki izango dela herritarrentzako. Zer nolako aurkezpena egingo duzue? Bai, aurre ikusitza dakaguna, hau aurkezpen hau da, gehiago jendiari erremintza hau erakusteko eta emoteko baliabideak bakoitzak berari interesatzen jako zen edukiak ikusteko. Esan duten bezala, batak nahiko dauz ikusi bertso saioak, beste batek ikusi nahiko dau ez dakize kontzertu edo saskibaloi partiduak. Orduan, aurkeztuko dugu pixkat gainetik, ezagutzen dauen jendeak telesko, ingo dugu laburpena txiki bat, historiari buruz. Eta, gero ikusiko dugu bideo sorta bat, eta gero bakoitza etxera, bakoitza festara, eta gero etxian ikusi nahi badauz gaztetako edo txikitako bideoak, horra egongo diaz, ordutik aurrera ikusteko. Xabi, orduan gonbidatuko dituzu ez, Teleskon lanean ibilitako protagonistak, beraiek makinatxo bat kontakizun egin dute herriaren inguruan, beraiek ere izango dira aurkezpen horretan, besterik ez zaigu gelditzen zuen lanaren emaitza hori gozatzea baino. Eta guk gozatuko dugu, eta naiz eta irudi horietan gaur egongo gaztetxoagoak ez agertu, Eskoriatza lehen nolakoa zen ikusteko aukera ere izango dute. Hortxe hementxe digitalizatzen ari zaren zinta hauetan ikusi dudalako lehen herriko plazan bazegoela musika eskola batenik, gaur egun ez dagoen musika eskola bat, etxe bizita batzuk daudelako, eta herriak zein bilakaera izan duen edo nola aldatu den ere, herriaren historia hori ezagutzeko balioko digu zure lanak. Xabi, eskerrik asko, hortxe izango gara aurkezpenean, eta nola ez, udaletxeko webgunean, segurazki pantailaz bestalde Eskoriatza pila bat daude, eta sartuko ziren ia beraien burua ikusten duten. Orain, ezaten da, Willy non dagoen, agian irudi hauetan horixe da denok egin behar duguna, geure Willy hori non dagoen bilatu. Eskerrik asko, Xabi. Bai, zuei.